Dauzkagu 28 film, zean atal ofizialean, jaso ditu 180 bat eta 28 izango ditu atal ofizialean. Dago denetari daude animaziozko filmak, daukagu euskarazko bat, bazen garaia, zen azken urteotan zaila izan da topatzea, erlujupekoa. Gero badauzkagu Euskal Herritik etorritako film dezente aurten, Tula adibidez, Gasteiztik datorrena. Eta gero fikzioa, Pillo, dokumentalen bat ere badaukagu. Atal ofiziala 6:30 eta gero 8:00 egunero zeo izango dugu. Aste artean bikoiztuko dugu atal ofiziala eta bi saio izango ditugu. Gero asteazkenean No Solo Paja eta gero ostegunean adibidez egin dugu elkarkidetza bat Bogo Shorts jaialdiarekin. Bogo Shorts da Kolombia mailan film laburren inguruan dagoen jaialdirik garrantzitsuena eta esango nuke Latinoamerikan dagoen jaialdirik ospetsuena. Goya sarietarako eta baita Oscar sarietarako aukeratzen ditu filmak. Institutoarekin egiten genuen lankidetza bat, baina aurten gainera badaukagu berria eskolarekin eta hor euskarazko sailak, udaleko euskarazko sailak lagundu du eta da Irribarri programa deritzoguna. Eskolako umei zuzendutakoa eta nahi duguna da publiko aktiboak sortu eta zelan egingo dugu hori jarriko dizkiegu zenbait film labur eta gero egongo da dinamizatzaile bat horiekin jolasak eta elkarrizketak edo solasaldiak prestatuko dituena. Ilusio handiz aurkezten dugu gaur, 21. edizioa. Arrigorriaga eta Rock plan ezin hobea izango dugu abenduaren 12-tik 17-ra.